hasi nahi dut e, lehenengo eta behin azpimarratuz, lehenengo unean, pasaden oste unean, Eskoziak eta Bretañan diak mundu osoari emandako ikasgai, ikasgai sakona. Ez? Eta alde horretatik e, bereziki azpimarratuko dut, e, Cameronek, David Cameronek, e, Bretañan diko lehen ministroak eta esan dakoa. Berak esan zuen, Zalantzari gabe, Bretañan dia maite duela, baina horren gainean demokrata dela. Eta demokrata izategatik berak entzun nahi zuela Eskoziarrek esan beharrekoa. Eta guk ere, guk ere nahiko genuke, Monkloan ere demokrata bat bizizatea. Baina, zoritxarrez ez da ala gertatzen, eta bakarrik ikusi behar guze gertatzen ari den hemendik ez oso urruti, Katalunian ikusteko demokratarik ez dagoela Monkloan zoritxarrez. Badakigu, inkizizioaren makinaren gurpil guztiak martxan jartzen ari direla. Aste honetan bertan, fiskal nagusiak, Kataluniako fiskal guztiak bildu ditu. Gaur edo bihar posible da, Rajoik bere ministro guztiak urgentziaz biltzea. Datorren aste harterako, iragarrita dago, hauztitegi konstituzionala bera ere biltzea. Azkenean, hoi guztiek, islatzen dute Espainiar estatua zuri beltzezko estatua izaten jarraitzen duela. Nodotik atera berria den estatu bat. Iraganari begira dagoena eta iraganean bizi dena. Eta gaur gaurkoz demokraziaren errebalida gainditzeke daukan estatu bat dela. Ezin dugu bestela ulertu egiten ari direna. Ez dugu aztu behar, Katalunian, parlamenten, lehengo erabaki zutena, hau da, atzo, erabaki zutena izan zela Kataluniarrei, Katalan Katalanei galdetzeko, konsulta egiteko lege bat. Hori da, delitu bakarra, erritarrei konsulta egiteko lege bat egitea. Jendeari, erritarrei itza eta erabakia emateko konsulta lege bat egitea. Hori, Kataluniako parlamenten delitua. Argi eta garbi dago, hemen ikusten ari garen leia, ikusten ari garen borroka dela, erabakitzeko eskubidearen aurka. Hau da, Espainiar estatuaren baitan dauden herriei dagokien erabakitzeko eskubidearen aurka. Horregatik esan behar dugu Espainiar estatuak gaur-gaurkoz ez duela demokraziaren errebalida hori gainditu. Eta argi eta garbi ere ikusi du gazte honetan bertan, Kataluniarekiko eraso edo mehatxu horrekin batera, ez Euskadi, ez Nafarroa, ez daudela gaur gaurkoz Rajoiren gobernuaren agendan. Ikusi dugu Urkullu eta Barzina lendakarikin egindako bileren bidez, ez Euskadi ez Nafarroa, hau da Euskal Herria ez dagoela ez dagoela Rajoiren gobernuaren agendan. Bai, ba, guk esan behar dugu, Rajoiren gobernua Euskal Herriko agendatik kentzeko unea dela. Eta bada garaia, Euskal Herrian agenda demokratiko propioa egiteko. Eta gure agenda demokratikoaren helmuga izan behar da erabakitzeko eskubidea gauzatu alizatea Euskal Herrian. Horretarako ikusten dugu bi osagai nagusi izan behar direla. Batetik gizartearen bultzada, behar ditugu alik eta herritar gehien aktibatuta horri bultzada emateko eta gero bestalde batetik ikusten dugu euskal herriko indar politikoen artean ele, e, ekintza bateraturako gaitasuna behar dugula. Hau da, batetik gizarte aktibatuta behar dugu, eta gero bestalde batetik ere behar dugu e, erabakitzeko eskubidearen aldeko indar politikoen artean adostasuna aurrera egiteko. Hori da EH bildutik planteatzen dugun bidea, hori da daueneko lan lantzen hasi garena eta gure lehenengo erronka izango da Kataluniako instituzioen aurkako erasoren aurrean erantzun bateratua ematea. Beraiek bakarrik ez direlako erasotuak. Erabakitzeko eskubidearen aurkako erasoa izan da, Euskal Herriari dagokion erabakitzeko eskubidearen aurkako erasoa baita. Eta hori da, datozen asteetan EH Bilduk izango duen lehentasun nausia.